Patxo Telleriak eta Jantxaka Teatro Konpainiak eraman dute oholtza gainera Bernardo Atxagaren soinu jolearen semea. Arrakasta handiz estrenatu zuten Bilbon. Gasteizen ere, harrera bikaina izango du. Zio. Tira, ba, iritsi garan zokira, eta horra diko dira ia entseguetan. Ba, ia prestatzen. Ba, guk gaur suertia dauka, hau pixka lentsio sartuko gara. Aurre. Koro. Zenduz, ensaiatzen. Zenduz. Ondo, zeke bai, xagirra zatzen zuen. Arratxaldean, arratxaldean. Ondo, eta zuen. Ekoizlean. Zeitzen. Animatu zeate gazte zera ia, etratzea soinu polaren semea. Gogok, kin ilusio batekin, zen moz. Hemen txeda ben, ega ez zera ben sartu bai. Ebali maezute, pixkatxo. Pixkatxo, ikusten. Hemen dikani ikusteko nola dugu. Lasai sartu, eh? Tripak, ez? Zer polita. Ancora vivo. Sei ancora vivo, esagerato dentro invece fuori schivo, emozionato, innamorato, ma con un fondo bianco, un poco colorato, mi piove dentro. Bere habitat naturalean sartu da Goenaga. Eta begietan ilusioa piztu zaiola nabaritu du bisitariak. Ezin egonik dago. Iaia tiraka eraman hau, bere aspaldiko lagunak agurtzera. Hei! Arratxaldeo! Ondo! Padrilla! Dezue? Arrapatu zaitu. Ondo! Ondo! Lanea! Zue? Guapa jartzen edo? Txortxe! Idia, idia nabi! Ze guapa, bidea! Glamur guztiarekin jamen! Ekarri dizkitzu, Loren ordez, bueno, Xabirrek ekarri dizkitzu. Zea, opari praktikora jotzea erabaki dugu, ba, erresago izango delakoan, eta... Bai, bai. Nun gaude ba, nun gaude ba. Hori. Oso ondo, eskerrik asko. Zein xa jartzen, patxia? Zauri bat. Izuen, zer moduz? Soinu jolearen semearekin? Bigarren plaza. Bigarren tokia. Bigarren plaza, bigarren plaza. Eta... Eta Bilbon arrakasta. Ba, jende asko torri zan, oso porai, esan da oso posi, bai. Sentsazio onarekin geratu zinetan, ez da? Kritikak ere onak izan dira. Kritikak ere onak izan dira. Ez dago lekurik, beteta dago. Bueno, guk justu, eh? Justu lortu da. Baina guk justu lortu da. Eta zara pesatze gonatzo, Vitoriako Euskaldunak oso... Oso militantea da, egia da, bai. Ala behar du, ala behar du. Bueno, estimatua, eskarrik asko. Zemero daukazuen hemen. Justo mero dago. Mami, esker. Aizkarko. Bueno, berezitasun batzuk baditu obra honek, ezta? Bueno, azteko neurria, ez? Ez da normala, ez da besteko amalau aktore daude, eskenatekian. Hori, aspaldiko partez, jaberria da eta bitxia. Euskal Antzerkian, ez da esanik ez, baina orokorrean ere, neko bitxia da. Bestalde, Euskali... Txutzio zu bomboia, jatzen. Euskali dazle haundi baten Atxagaren liburu batean oinarritutako obra da. Horrek tensio gehigarri bat erantzten dio, edo ez? Beti, hombre, honena izan zen patxoko zo lan polita indula. Egi adaptazio oso ona indu eta oso saia zen. Novela den bezalakoa, beste persona, jaina ezaguna, beste toki desberdinetan gertatzen dena, ba, bueno, oso ondo egin du. Baina hortaz aparte, pixuak endu genduen, behatorri izan Atxaga ensaio batea, eta asko gustatu ditzaion, orduan jaur jarrelagatu ginen. Hor, estreno txeki bai jarki genduen. Gaur uste dut etortzekoa dela, ikusle, ja, beraz, obra ikustera. Bilbon ere egon da, eh? Eta, Joseba, denontzat izango dugu berezia, baina patxorentzat eta biontzat, oraindik eta gehiago, zuen semea gere tartean baitira. Ja, okero. Egia esan bai, egia esan nobedadea eta netzat oso unkigarra izan da. Bai, semea ondoan eukitzea eta bai, gauza polita izan da, oso polita izan da. Ba aldakarte sena. Bai, eta gogua, eta ilusioa, bai hori importantea da, gogua eta ilusioa, eta oso kontentu daude, bai, daude. Guk ez dako agun ingenuidade hori, hori indik ere, bueno, erdi jolazo da. Bai, hori da. Eta hori, bueno. Urduri aldeude?
Lengoan mirari bat suertatu zen eskenatokian, ze makin bere semeari, bueno, kostatu zitzaion, isilune txiki bat egon zen, normala baina luzeagoa, eta bera koman dago, nire ondoan. Komatik ez natu. Mirari bat bertatu zen, begiak irek ez dituz da, zer baino bertatzen ari da. Begia da, Zalde zurea eta bere aite. Eta barrua, bai. Nun daukazu, nun utzi dezu beste, aber esan esaldi, aber bota, da utzi zazu enpatia. Gaina txiki bat bada, bai, oso oso porfiz da oso bat. Tira, bueno, sei zuen zauriekin eta prestaketekin, jan lasai, nik ere bat hartuko dut zuen baimenez. Eta adi-adi egongo gara. Ez, eta batez ere txaloak egingo ditugu. Txaloak. Zer olako inbidile daukan. Ni disfrutatu egiten dut. Blankideak guztetu denean disfrutatu egiten dut. Enbidi polita dori. Bueno, ko, gereka. Gerorte. Gozatu, adio. Gerorte. Aurrikuspen guztiak gainditu ditu jendearen erantzunak. Gasteizen ere, antzokia mukuru beteko omen da. Horrek ematen duen poza. Eta hemen da atxagabera. Bilboko estrenaldian izan zen, nola ez, baina Gasteiza ere etorri da. Zer mozkea? Ondo. Nastu eta gru bat, hola izkio. Emaizkiok, bimusu, emaizkiok. Hola izpea. Bueno, zorionak, eh? Ez da teatrua, ez da teatrua. Andreo, asko maite. I ere urduri, ongo aiz? Bai, baina biharren atzelari izatea. Jokua dute teatrokua, aktoriak. Ni behira paolazak emate joa zera. Bakarrizketa bat egin. Zortzin minutikoa, baina. Hori egin beharra. Baina orain gaurko erantzukizuna beste baten eskuetan egongo du, baina azkenean sorburuan iago eta pentsatzen diet iretzat ere izango dela alako, ez? Kezka puntu bat edo. Beraz asko gustatu zaik, hirugarren aldiz ikustera etortzeko. Baina laugarren emeta horriko, na Donostin. Baina antzokia bete. Noiz da, noiz da. Eta ze impresio, benetan. Lana, ona du. Patxoteleriaren egokitzapena? Zuare hona. Bai, eh? Gizona pala, beti izate ziotu. Oso egokitzapen hona egin dugu eta iruditzen zaila batzutan ez diala sinistu, baina benetan oso hona egin dugu. Bai, baina nik uste asko estimatzen dutela zure iritzia, zebera jentzat hortzan. Baina zaldan, nik uste hona, eh? Bai, patxo mundiala da, patxo da. Gero zepuzadan, hemen, askotan esentzietaren gara, gara batian. Teatroak Euskar Jan, zatoza mazegun ean, erokeriai, gaur ikusia, tomateu. Beste maila bat. Zerbait egin dugu, eh? Ba, planeta berri bat hartu dugu. Bai, eta jendeak asko arriskatu du historia hauek egiteko. Bueno, venga, gero bukatutako ikusiko. Gozatu. Bai, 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 txiko. Gozatu, gero arte. Gero arte. Eta guk ere sartu egin beharko dugu, ala? Bai, bai, pozi gainera. Ja timbrea jo dute, badauka. Soinu jolearen. Bai, semea. Poza, guazen. Galder. Galder, txu, apa, Jon. Zer moz? Erto. Ondo. Erto. Deikata, deika, zue. Ilusioz. Ilusioz. Ba, bene, xertza, non daukazu? Amarrian, edo. Ondo, erto. Ondo pasa. Agur, jotza. Ia. Amen, ez? Iru hau eta, bai. Epa, gaixo. Oize, ondo, zetokiona. Tira, baizu, euskarazko emanaldia eta Gasteizen dena beteta, eh? Zeko za. Zazpi egun lagun. Madrilen ere izango da euskaraz, egingo dugu alegin berezi bat, eta Madrilera joango da antzeslan hau, baina haietako bi egun alegin egingo dugu euskaraz izan da dine emanaldia,
eta proiektzioa gaztelaniaz. Orduan, edo nor joan daiteke Madrilera euskera zentzutera, hor jatorrizko bertsioan. Madrilen euskaldun asko bizi dira? Bai, hori bai, bai. Asko euskera zitze dute dute beste askok ez, baina horrela ez dago aitzakiari, ez nahi dute euskeraz dakiena, joan daiteke euskeraz erdaldun batekin, eta entzun jatorrizko bertsioa, eta irakurri. Hori xe da zuen lana, eh? Edatu, zabaldu, bai, ezagutzera bai. Eman. Eta jendeak euskera entzun dezala, eta euskal munduan dauden euskaldunak, eta euskaldunak ez direnak ezautu dezatela, eh? Egiten dana, hemen egiten dana. Antzezlan ederra zinez, landua eta mardula.